Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Iruñeko haurreskoletako gurasoen plataformako Inigorekin hitz egingo dugu, eta ondoren Nafarroako Bertsozale Elkarteko Ander Perez etorriko da platora. Orain, has gaitezen. Gaurko komunikabidetako azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusia, komunitatearen eztabaidak pandemia gainditzea lehenesten duen gehiengoa indartzen duela da. Horretaz gain, Estatuak N121A errepideko obretarako 12 milioi esleitu dituela jakinarazten du. Kiroletan, Unai Garziak osasunarekin 2023 arte berritzea sinatu duela aipatzen du. Gai aldatuz, COVID kasuen batazbesteko adina 3 hilabetetan 7 urte igotzen dela nabarmentzen du Notiziasek, 40 urtera arte. Gainera, ostalaritzak 4.050 lokal salbatzeko nahitaez ireki egin behar duela ere azpimarratzen du gaurko azalak. Eta azkenik, alarma maiatzera arte luzatuko dela jakinarazten du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Esparzak txibiteri egonkortasuna eskaini dio Euskal Herria Bildurengandik bereizten bada. Argazkiaren bidez aldiz, Amaia kaleko trafiko aldaketek atzera egingo dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, egun bakar batean izandako 50 ospitaleratzeek Nafarroako ospitaleetan presio handiagoa egiten dutela aipatzen du. Bestalde, ostalaritzako gastu finkoetarako laguntza gehienez 15.000 eurokoa izanen dela jakinarazten du. Eta azkenik, Frantzia alerta maximoan dela azpimarratzen du, hilketa jihadista hirukoitz baten ondoren. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, sintomak izateagatik adina kasu detektatu dira kontaktuen bitartez. Argazkiaren bidez, Nizako atentatuaren ondorengo alerta maximoa nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroako osasun langileen oporrak bertan bera utzi direla jakinarazten du egunkari honek, birusak aurrera egin duelako. Bestalde, konfinatu aurreko orduetan Behobian izandako hilaren inguruko erreportaia dakar gaurko garak, eta analisi bat ere eskaintzen du, errepublikanoen feudoak ere estatu giltzarri izango direla azalduz. Gainera, Niño Becerra ekonomista elkarrizketatzen du gaur egunkari honek. Eta bukatzeko, Europa Ligen Errealak Napoles serio batek baino gehiago merezi izan arren errebote gol batengatik galdu zuela aipatzen du. Berria ikustera pasako gara. Titularra Nizan 3 lagun hil dituztela da eta Macronek alerta antiterrorista gorena ezarri duela. Argazkian, Osakidetzako langileak ageri dira, premiazko neurri eske. Horretaz gain, Eusko Legebiltzarrak Andoni Aldekoa EITBko zuzendari hautatu duela jasotzen du azalak. Baita musikari elkarteko delegaritza 7 emakume musikarik hartu dutela ere. Kulturarloan, Maian Etxoperenari eskaintzen dio tartea, eta beste elkarrizketa bat ere jasotzen du gaurko berriak, Eduardo Agamarra Floridako Nazioarteko Unibertsitateko irakasleari egindakoa hain zuzen ere. Amaitzeko, kiroletan Realan Napoli baino hobea izan dela aipatzen du, baina ez duela aukera baliatu. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia atzo Nafarroak pandemiako bigarren kopururik altuena erregistratu zuela da, 634. Horretaz gain, gaur zinetika jaialdia Iruñera helduko dela jakinarazten du. Eta azkenik, Nafarroako eskolarteko bertsolari txapelketa gaur Etxarri Aranazen jokatuko dela ere aipatzen du. Iruñako albisteak ikustera pasako gara. Iruñeko udaleko animaliak hartzeko zentroa osasun publikoko udal baliabidea da. Bertan, albaitariek eta lakiolariek hiri animalien osasun onaren alde lan egiten dute, eta horiek izan ditzaketen gaixotasunak herritarrengan eraginik izan ez dezaten. Baina, baliabide oso espezializatua denez, horren ezagunak ez diren lan batzuk ere egiten ditu. Une honetan, adibidez, elkarlanean ari da COVID-19aren inguruko ikerketa epidemiologiko batean. Ikerketaren buru Madrilgo Unibertsitate Konplutentzea da, Carlos Hirugarrena Osasun Institutuaren ekimenez. Ikertu nahi da gizakien eta animalien artean koronavirusak izan dezakeen eragina eta transmisio gurutzatua. Iruñetik bidaltzen ari dira laborategiko lehen laginak.
Horiek txakur eta katu esanguratsuenak dira, bai jatorri ezezaguna duten animalienak, bai COVID-19ko gaixoekin harremanetan egon diren maskotenak. Animaliak zentroak berak aukeratzen ditu eta laginak dagokion anamnesiaz laguntzen dira, ikerketak eskatutako profila duten kasuetan. Horretaz gain, eta gaia aldatuz, Eki Rojo Rodríguez, Beñat Astiz Isasi eta Saio Alkaiza Guaiar izan dira irabazleak Iruñeko lehenengo bertsopaper lehiaketaren 3 kategorietan. Iruñeko udalak eta Nafarroako bertsozaleen elkarteak antolatu duten bertso idatzien literatura lehiaketan. Guztira 24 lan aurkeztu zituzten lehiaketara, eta epaimaia Nafarroako bertsozale elkarteak izendatu du. Bertan aritu dira Nerea Bruño Arkaitz Goikoetxea eta Sustrai Kolina. Sari banaketa Iruñeko udalak eta Nafarroako bertsozale elkarteak antolatzen duten bertsoaroa zikloan izanen da, aurtengo azaroan. Eta bukatzeko, Iruñeko udalak Coworkids aurkeztu du, haurren eta nerabeen programa berria, zeinak Iruñeko 13 auzoetan eskainiko baititu interesa duten familia guztiei irekitako jarduerak. Aisialdi eta denbora libreko jarduerez gain, Coworkids programaren barruan, sentsibilizazioko eta gizarte sustapeneko kanpainak eginen dira, haurren prebentzio unibertsala lantzeko proposamenak, hezkuntzakoak eta guraso eskolak adibidez. Programa berriak zerbitzu integrala, unibertsala, zeharkakoa eta eraginkorra eskainiko du haur eta nerabei laguntza emateko. Eta aldi berean, udaleko baliabideak optimizatzeko balio du, haurrendako plana bultzatzeko eta indarrean diren arauak betetzeko. Udalak zuzenean kudeatuko du, orain arte emandako zerbitzuak zabalduz. Programa abiatzearekin bat, Iruñeko eremu guztietako profesionalen sarearekin lan prozedura bat eratuko da. Xede hartuta, jarduketak guztien artean eta modu osagarrian gauzatzea, auzo bakoitzeko behar jakinetara egokitzen aldirelarik. Unibertsaltasuna bermatzeko espazioak prestatuko dira zentro komunitarioetan, Cibibox sarean eta hainbat zonaldetako udalaren beste eraikin batzuetan. Haurtzaroaren hiri adiskidea deklaratua izan ondoren, Iruñeak UNICEFekin duen harremana dela eta udalak entitate horretako teknikariei laguntza eskatu die eta oso positiboki baloratu dute zerbitzuen unibertsaltasunaren ikuspegia. Adingabe guztiengana helduko delako eta teknikari kualifikatu gehiago kontratatuko direlako. Halaber, prebentzio sistema indartzea helburuetako bat izatea nabarmendu dute, baita udaleko alor ezberdinetako teknikariek parte hartzea ere. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso! Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta
haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu, eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa Telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue, Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa Telebistan. Jarrai dezagun gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikusten. Gaur giro eguzkitsua eta epela izango dugu arratsaldeko lehen orduetan. Egunsentiko behelainoen ostean urdina gailenduko da zeruan, tarteka goi-hodeien zertzeladekin. Haizeak hegotik jarraituko badu ere, baliteke itsasertzean goizean zehar ipar-mendebaldera egitea eta tarteka behe-hodeiak agertzea. Arratsaldean berriz, kostaldean ipar-ekialdera egingo du eta berriro ere hodei baxuak ager litezke. Egunsenti hotz baten ostean termometroak balio epeletara iritsiko dira eguerdi partean, eta leku askotan maximoak 20 gradu ingurukoak izango dira. Bihar, giro lasai eta atseginarekin hasiko dugu asteburua. Giro eguzkitsua gailenduko da, saretuta iritsiko diren goi-hodei finekin. Haizeak hegotik jotzen jarraituko du eta udaberriko balioetara bultzatuko ditu termometroak. Kantauri isurialdeko zenbait lekutan 25 gradura gerturatuko dira maximoak, eta barnealdean 20 graduren inguruan geldituko dira. Eta bukatzeko, igandean, hodeiak ugaritu egingo dira. Erdimailako hodeiak eta goi-hodeiak gailenduko dira momentu askotan, baina ateri eutsiko dio eta giroa nahiko argia izango da. Hodeigune hauen babesean eguneko tenperatura minimoak igo egingo dira, eta maximoak berriz 20-23 gradu artekoak izango dira. Baliorik altuenak kantauri isurialdean neurtuko dira. Haizea hegotik ibiliko da, haizeguneetan bolada gogorrekin, batez ere mendebaldeko mendietan. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa Telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa Telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue, Nafarroak munduan saioa ikusgai.
Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen orain gaurko efemeridekin. 1910ko urriaren 30ean CNT sortu zen Bartzelonan. Gainera, urriaren 30ean ere, baina 1928an Ameriketako Estatu Batuetan Orson Wellesek kontatutako The War of the Worlds irratsaioaren transmisioak izua eragin zuen herrialdeko hiri batzuetan. Gaurko egunez ere, baina 1960an Diego Armando Maradona futbolaria jaio zen Argentinan. Eta bukatzeko, urriaren 30ean ere, baina 1962an Eduardo Benavente jaio zen Madrilen. Kaixo, Inigo, zer moduz? Kaixo. Ongi, zabiltzate? Bai, ongi gabiltza, kursoa pixkat, badakizu urduri antzera hasi ginela guraso guztio, baina ongi. Denaen duela gutxi mapa bat, ez? Kaleratu duzue pixka bat irudikatzen duena, Iruñeko aurre eskoletan zein den hizkuntza eskaintza, ez? Eta ze adierazten du mapa horrek? Mapa horrek erakusten duena da euskarazko aurre eskoletan dagoen egoera. Zuenez, aurre eskola batzuk badira 11 hain zuzen Iruñeko udalarenak, eta badaude Nafarroa gobernuaren. Osotara dia 16, dena daude Iruño, kokatuta, eta iaz azten Iruñeko udala plazan murrizten, ziklonen bukara batuko du izate txampean murgiltze eredu bakarra eta rotxapean eredu misto bat, eta Nafarroak dauzka eredu misto konzeptik, hau da, biderrotatik bakarrikera. Aurre eskoleta. Eta, plaza aparte, plaza murrita izateaz aparte, geografikoki dena dago soporatuta iparraldeko autoetan. Orduan, sortu arazo asko, kontziliazioa dela eta, imaginatu, agopabiako famili batek, 0,2 adintarteko ume bat eramateko txantreara, saia da, ez? Eta horrek sortu du, gu azkagu 70 familien kontaktuaro, gure familien artean badaude batzuk, itxita, gaztelarako dutenak, eta hori dagoela. Gertuago daudelako, ez? Ez egiteagatik bidaia hori euskarazko eskola batera? Hori da, azkenean, pasaia da, adin berezia da, gainera gizartean ostoratuta dago, hezkuntza izatea baino, zerbitzu bat izatea, ez? Eta bere bakigu zeinen importantea den 0,3 adin horretan pedagogia eta pedagogia barruan hizkuntza dago, eta hizkuntza ditutak euskararekiko atxikimendu ditorte aldera importantea da. Eta, mapa honetan ez, pixkat izenburua jarri duzue euskararen basamortua, zer badago zati bat, ez? Ez dagona euskaraz ikasteko aukerarik? Bai, hori da, azkenean gu mapa horretan jarri duguna da, Iruñeko mapa, auzoetak nabarmen markatuz, eta dagoen eskaintza, berde jarriz txantrean, berde ikuna txantrean, murgiltze eredu bakarra delako, berde argiago bat, eredu mistoa dauden horietan, baitaren daudela iparraldea, eta mendebaldetik, hegoaldetik pasata, ekialderaino, dana da hori, dana da Iruñeko euskarazko aurreskolen basamortua. Oso grafikoa da eta oso argi ikusten da mapa horretan zein den egoera. Eta zein zen pixka bat zuen helburua honekin, mapa hau egitearekin?
diren trikimailu horiek. Bueno, keintzen dute euskera, lasagutu batzutan, portentai beraien ikuspegi duin batean, baina dena txokolatua eta dena traba, gehiago entzat. Orduan, gure defendatzen duguna da, euskara eskubide bezala, ez neurtzea eskaera parametroetan, baizik eta behar bat baldin badago, erantzun behar zaiola, behar bakarrakin, eta murgiltzen eduaren alde egiten dugu. Eta nahi duguna, pixka bat instituzioek hori salatzea, hori estudiatzea eta plan aldatzea. Eta hori momentu honetan egin daiteke? Ze orain ja ez justo gaude gainera egoera oso berezi batean, kurtso berezi baten erdian ere pixkat nolabait? Erabakiera bat politikoa da, hori argi dago. Nafar gobernuak egin zezaken zerbait. Ez dut egiten, pandemiaren aitzaki merkea da. Azkenean pandemia aurrera dihuan, beste kurso bat etorriko da, matrikularia dia otsailan, eta mugitu behar dago horren alde. Eta Iruñeko gobernuak, badu aurreskolen erakunde berezi bat, nun bertan erabakitzen den aurreskolen kokapena, plazak, eredu linguistikoak eta dena, eta hori bakartekoa da laizten, udazken honetan. Hor pentsatzen dugu, egon daitekela aukeraren bat, zioz ere egiteko, sartu behar da aurreskola berri bat lezkairun, adibide, eta pentsatzen dugu, borondatea baldin badago, egin daitekela. Jakin behar badago, punti horretan, arrasuma dagoela, gutxiengoan, eta Iruñeko udaleko aurreskoletan, PSN daukala zilda. Guk salatuko dugu, presionatuko dugu alden moduan, eta ia zerbait aldatzen dugu. Orduan aukera ikusten duzue? Aukera, egia esan zaila dago. Batez ere, gu salatzeaz gain, deia egiten dugu, jendea, alako kasuetan dauden familiei, guregan etortzera, gurekin antolatzera, presioa egitea eta mobilizatzea. Eta mobilizazioarekin, zerbait lortzea, gerta daiteke, azkenean oso argia da, zelako bazterkeria sortzen ari den, eta oso argia egoera. Orduan, momentuz eskatzen duzuena da ez, zuen egoera berdinean dauden familiak, zuekin harremanetan jartzea, eta gero agian prestatuko duzuen mobilizazioaren bat edo zerbait? Gu Euskalgintzako erakunde ezberdinekin ari gara lanean, eta nahi dugu hasi kanpainatxo bat, ideo batekin, mobilizazioaren batekin agian, Euskalon, horrela. Eta erakunde horren batzarra baino lehen, mobilizatzea, salatzea, komunikabideetan agertzea, jendea kontzientzatzea, eta ez etxitzea. Orduan, pixkat zuen eskaera nagusia da ez, auzo guztietan, edo behintzat sakabanatuago aukera hori egotea ez, euskarazko haurreskolen aukera hori? Guk ez dugu, argi esan behar dela, guk ez dugula sartu nahi eskaintza terminoetan, guk ez dugula kuantifikatu nahi. Hemen hogeita gutxi asko dan, guk ez dugu hori egingo, guk defendatuko dugu euskara eskubide bezala. Eta, negoziazio posibletan, ez dakit, igual gutxiengo batzukin egin beharko dugu aurrera, ez dakigu, oraindik. Baina argi gure hitzetatik ez datera behar hau gutxi asko den edo portzentaien kopuruak edo guk euskara eskubide bezala defendatu behar dugu eta murgiltze eredu bakarra dela euskara ikasteko, ez euskaraz ikasteko, eta euskara ikasteko eta euskara erabiltzeko. Daukagu kristan aukera hor egun, daukagu belaunaldi bat itunean, nun etxaskotan euskaraz egiten den, eta uneak
eta horrelako neurriekin hau dena hankaz gora jartzen alda, eta hurrengo belaunaldietan eragina aurkitzen aldu, hurrengo hezkuntza batetara traslada daiteke, eta oso arriskutsua da. Bueno, orduan, hurrengo asteetan edo denboran izango dugu zuen berri. Espero baietz. Ez dakit, bukatzeko ja, zerbait azpimarratzea gustatuko litzaizukeen, ala mezuren bat bidaltzea? Mezu bakarra da, egoera plazaratzea, sare sozialetan jendea mugitzen gure mezua, komunikabideetan, eta batzea, antolatzea gurekin, badakigu oso adin tarte zaila dela, batez ere gainezka gaudelako edade horietan, eta atera behar dela denboratxo txiki bat antolatzeko eta deno bultza aurrera egiteko, eta eskatzen duguna da, jendea pauso horrela ematea, eta batzea, deitzea, alduen neurrian laguntzea, eta deno batera bultzatzea. Mila esker, Iñigo gurekin hitz egiteagatik, eta ea lortzen duzuen zuen helburu hori, gu adi egongo gara. Eskerrik asko. Hurrengora arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako bertsozale elkartetik Ander Perez, etorri zaigu gaur platora. Kaixo, Ander. Kaixo, ongi, mentxe. Moduz zabiltzate bertsozale elkartean. Ongi, egoera honetan alden bezala egokitzen eta behar diren neurri guztiak hartzen, baina hala ere gure egitasunekin aurrera egin nahian behintzat. Nahian eta lortzen zabiltzate? Bai, gehienari eutsi diogu, egia da bertsozale elkartearen bi alor nagusia dira hezkuntzako batetik eta ikastetxeetan eta bertsoeskoletan ematen den hori guztia eta horreri eutsi diogu gutxi bera aurrez aurreko saioei. Eta gero da plazan egiten diren bertso saio, bertso jaialdi horiek guztiak zailagoa izaten ari da, gauza asko bertan bera utzi dira batez ere udan zeharreta eta orain ari gara beste gauza batzuk martxan jartzen eta alden neurrian eusten diogu. Adibidez, Bardoen finala azkenean lortu zenuten egitea. Hori da, Bardoen finala urriaren 17an egin zen, Lizarran, eta bai, egia da, zetorrela oso aspalditik, martxoan utzi zen bertan bera egitasmoa, 20 saio eginta gero, eta final aurrekoak falta zirela eta finala, 3 saio besterik ez ziren falta bukatzeko, eta hor, pandemiaren ondorioz bertan bera utzi behar izan genuen Bardoak taldekako txapelketa, baina genekien aukera egon ezkero ere, edo behintzat gure asmoa bazen aukera zegoen momentuan berreskuratu alizatea, eta uda pasata gero ikusi nuen udazkenean hortarako aukera bazela eta merezi zuela nolabait proiektu horrei bukaera duin bat ematea, eta ez zintzilik ustea, azken batean talde asko parte hartzen dute Bardotan, jende asko implikatzen da, eta nolabait zor geniela halako amaiera bat ematea, eta orduan erabaki genuen finala egitea, jakinda murrizketa asko bazirela, aforoa mugatu behar izan genuen 100 pertsonetara, neurri desente hartu behar izan genituen, eta genuen beldurra ez ote zen final hotzegia edo arraroegia geldituko, eta egia da ez zela izan nahiko genuken finala zentzu hortan, baina uste dute saio politatera zela, jendea oso pozik gelditu zela, eta lortu genuela baldintza horietan ere saio beroa eta gozagarria antolatzen, eta beraz, uste dut lortu genuela helburu hori, Bardoen txapelketari halako amaiera duin bat ematearena. Desberdina izan zen, baina ez horregatik okerragoa. Ez, baina egia da, Bardoetan berezko ezaugarria badela eta agian
taldekako txapelketatik banakako txapelketara dagoen alde nagusia hori da, ez giro informalagoa, ez hain serioa, humoretik askoz gehiago doana, eta aretoak ere izaten dira taberna edo elkarte edo halako giroko aretoak, eta giro beroa izaten da, jende asko biltzen da, eta zentzu hortan egia da ikustea areto bat 100 lagunekin eta haien artean distantziak mantendu beharra eta maskarillak eta ez da berezko giroa eta raroa zentzu hortan, baina egia da ere lortu genuela azkenean saio gozagarria egiten eta jendea gustora egon zen eta beraz pozik. Eta jendea gogo handiz ez, jango zen bereziki agian ikusleak. Bertsolariak ere suposatzen dut. Bai, bi aldetatik esaten ziguten ez, bazutela gogoa, azken batean, azken hilabetetan gauza asko bertan bera gelditu dira, sektore guztietan, baina kulturan zer esanik ez, eta kulturaren barruan bertsolaritzan ere, esan bezala saio asko bertan bera gelditu dira, eta batez ere uda izaten da, sasoiriko paroena edo ez, azken batean herritako festen inguruan saio asko antolatzen direlako, eta urten horietako asko eta asko bertan bera gelditu dira, eta orduan egia da jendeak bazuela gogoa, halako plaza baterako, halako bertso saio baterako, eta bai entzuleak eta baita bertsolariak ere, azken batean ez dutelako aukera hondirik izan ohikoan dauzkaten bezain beste plazetan kantatzeko, eta beraz. Haiek ere esperoan egongo dira, aukera berriak sortzen diren. Bai, eta haiek eskertu zuten ere, alzen moduan ere, txapelketari amaiera emateko saio hori antolatzea, eta hala egin zen, eta haiek ere gogotsu zauden. Eta orain, azaroari begira ere bertsoaro antolatu duzuen. Sartu zarete horrekin ere. Bai, bertsoaroa Iruñeko udalarekin batera antolatzen dugu, ja 30. bertsoaroa izango da urten, beraz, 30 urte badira antolatzen dela urtero Iruñean bertsoaroa zikloa, eta horrek erakusten du ez, badela zita bat oso egonkortua, Iruñeko euskaldunentzat edo bertsozaleentzat oso zita erreferentziala, eta beraz, ja baduena bere pisua ez, Iruñeko agendan, eta beraz, ikusten genuen gure aldetik hasieratik asmoa egitearen azela ez, jakinda ere, kasu honetan, saioak egokitu beharko ditugula, eta hala egin dugu, eta foro berriekin egin beharko ditugula, eta hainbat neurri bete beharko ditugula, baina guk argi dugu gure apustua badela kultura sortzen eta antolatzen segitzearena, uste dugu kultura segurua dela, erantzunkizunez jokatzea tokatzen zaigula, baina neurri batzuk hartuta kultura segurua dela eta egin daitekela, eta beraz guk gure aldetik hasieratik jarri genuen mahai gainean gure asmoa bazela bertsoaroarekin aurrera segitzea, Iruñeko udalaren partea falta zen, Iruñeko udala ere badelako gurekin batera saioa antolatzen duena, edo zikloa antolatzen duena, eta haiek ere esan ziguten prest zeudela aurrera egiteko, eta beraz egingo dugu. Gainera, justu ez, esan zenutenean honekin aurrera jarraituko zenutela, izan zen pixkat hasi zirenean murrizketa berria hauek eta... Gure kasuan, ez zuen hainbestera egiten, justo kultur ekitaldiei dagokienean ez zelako aldaketarik azken dekretutik aurrekora. Ja aurrekoan, Nafarroko gobernu duela, esango nuke, hilabete atera zuen hortan, ja zehazten zen kultur ekitaldietarako aforoaren murrizketa 30%, eta gu horrekin ari ginen dena antolatzen, eta gerora egia da beste dekretu bat egon dela, eta alarma egoera, eta abar, baina horretan guztietan beste neurri batzuk hartzen dira, baina kultur egitasmoei dagokienez ez dago murrizketa berririk, orduan segitzen dugu lehengo baldintza horietan, eta beraz guretzako ez da halako aldaketarik izan, bakarra bederatzitarako bukatu beharko direla ekitaldi guztiak, baina horrek ere ez digu traba berezirik egiten. Bai, zentzu hortan, badakigu ez dela egoerarik onena, azkenean 130 ari gara, hau da, antzoki baten 130 eren bat, baina gutxiago da, eta beraz, ez da nahiko genukena, baina badakigu egoera zein den eta tokatzen dela egokitzea, eta behintzat hobe dela hala egitea ez egitea baino. Gainera, kontutan hartu duzu ere aurtengoa 30. edizioa dela ez, eta hori dela eta nolabaiteko ospakizun ala ekitaldi bereziak. Bai, esan bezala 30. bertsoaroa da aurtengoa, eta lehenengo jaialdia izanen da azaroaren 5ean, ostegunarekin, eta hor egingo dugu halako keinu bat egingo diogu efemeride horri edo, ez bai?
azken batean, bueno, 29 urte dira, 1981an izan zen lehenengo bertsoaroa edo lehenengo jaialdia, eta ordutik esan bezala 30 urteko bide emankorra egin du programa honek, eta bueno, politak iruditzen zitzaigun halako keinu bat egitea, ez? Eta zentzu hortan, orain dela 81ko saio hortan, kantuan lehenengo jaialdi hartan kantuan egon ziren bertsolaritatik 2 etorriko dira, Sebastian Lizaso eta Andoni Egaña, eta haiekin batera ariko dira gaur egungo 2 bertsolari gazte nafar, Sarai Robles eta Joanes Ilerregi, eta gaia jartzen ere izanen da, batetik Miguel Taberna izan zelako duela 30 urteko saio hartan gaia jartzen egon zena, eta berarekin batera Laitz Rekondo, ordutik ona bertsoaroan desentetan ibili den gai jartzailea delako, ez? Eta beraz, egingo dugu halako saio berezi bat, pixkat ordukoa eta oraingoa elkarrizketan jarriz, baina, keinu txiki bat egingo diogu, baina ez dugu ere dena hortan zentratuko edo, baina iruditzen zitzaigun polita, behintzat 30. urte hurrena izan da, keinu txiki hori egitea. Oso interesgarria ez, izango da ikustea, lehenagoko bertsolariek eta orain gazteen arteko nasketa kuriosa izango da. Bai, hori da ideia, ez du ere saio osoa gai horren bueltan egin naiz, azkenean pisutxoa ere litzateke, baina bai, halako keinu batzuen bitartez, eta gaietan ere izango da halako keinuren bat, eta pixkat, bai, azkenean kontrasten jartzeko edo elkarrizketan, edo elkarren pare jartzeko, duela 30 urteko bertsolariak, nahiz eta gaur egun bertsolari izaten jarraitzen duten, eta plazaz plaza segitzen duten, eta gaur egungo bertsolari gazteak, eta haien artean sortu dadia halako elkarrizketa bat. Eta gero, bertso saioetaz gain, ere badaude bestelako ekitaldiak, ez? Bai, beti gure asmoa izaten da, ez, bertsolaritza Iruñean sustatzea, bertsoaroaren helburua hori da, eta beti horretarako, bidea edo izaten da ahalik eta moduan hitzenean eta erakustea, ez, bertsolaritzak gaur egun zer daukan eskaintzeko, ez? Zentzu horretan guk beti esaten dugu bertsoaroa, bertso saio bat berezia anitza dela, inoiz ez delako errepikatzen, ez? Nahiz eta formatuz ez aldatuta bertso saioa izan, beti aldatuko da, azken batean bertsolariei diferenteak izango dira, ahots ezberdinak daude, improvisatzen da, beraz momentuan egiten da eta ez da errepikatzen, eta egia da beti dela anitza, ez? Baina hortaz gain egia da, bertso saio klasikoetatik edo harago antolatu nahi izaten ditugula ere bertsoaroan beste mota batzutako ekitaldiak, aurten adibidez egingo da Copley zuzenean eskainitako emanaldi berezi bat Xabier Amuriza eta Gus Barandiarenekin, izango da dantza emanaldi bat, Ahatik konpainiak prestatu duena bertsoak oinarrian hartuta eta dantza emanaldi bat, eta izango dira halako beste ekitaldi batzuk, eta beti saiatzen gara bertsolaritzak momentu bakoitzean eskaintzeko duen hori aurkezten eta bere formatu aniztasun horretan. Orduan, publikoa ere anitza espero duzu, Bai, publikoa beti izaten da anitza, eta esango nuke programaren helburuetako bat ere hori badela, ez? Bertsolaritza Iruñera ekartzea, bertsolaritza Iruñean sustatzea, eta eskaintzea, esan bezala saioen aniztasun bat, modu horretan ere publiko ezberdinengan ere iritsi ahal izateko, ez? Lehen ez dut esan, baina aurren tailer bat ere badago adibidez, bertso tailer bat, dantza emanaldia dago, koplen emanaldia dago, bertso saio ezberdinak daude, batez ere genero ikuspegiarekin eta emakumeek bertsolaritzaren historian zehar izan dago paperarekin lotua, beste bat zuzenean gazte bertsolariei eskainia, beraz, bertsolaritza oso gauza zabala da gaur egun, garai batean agian bazen gauza bat askoz ere zurrunagoa, edo, ez dakit, esan nuke gaur egun ahots eta estilo eta mota diferente asko dela bertsolaritzaren barruan, eta beraz, asmoa da horiek guztiak eskaintza eta modu horretan bertsolaritza transmititzea eta erakustea Iruñeko publiko ezberdinei, izan aurrak, gazteak, helduak, dena delako. Eta esango zenuke Iruñean bertsolaritzak geroz eta presentzia handiagoa duela? Neurri batean bai, egia da lehen garai batean bertsoaroa zela urteko zita ia bakarra, bertsolaritzarekin lotua, eta egia da, gutxinaka saio gehiago antolatzen direla Iruñean ere bai, Nafarroan orokorren eta Iruñean bereziki. Egia da, azken urte hontako, segora honekin berriro jaitsi dela asko, baina egia da azken urteetan nabari zela, batez ere herri mugimendutatik lotutako eragileetatik, izan peinak, izan kultura elkarteak, herrigintzako bestelako erakundeak eta
bazela joera gutxinaka saioak antolatzeko, eta bai, gutxinaka esan daiteke Iruñan badoala azten, eta gero eta eskaintza gehiago badagoela, eta gure asmoa ere izango da hemendik aurrera hori guzti alden neurrian berraktibatzea, eta bitartekoak jartzea ere Bertsozale Elkartetik, antolatzaile guzti horiek saioak antolatu ahal izan ditzaten. Ez dut uste hau, mantenduko denik, espero dezagun. Espero dezagun. Eta aipatu dituzun, Bertsoaroko jardunaldientzat edo ekitaldientzat, sarrerak eskuratzeko, suposatzen dute, internet bidez egin beharko dela, orain Nafarroaren guztiarekin. Bai, Bertsoaroan berez sarrerarik ez da ordaintzen dena, programa guztia debaldekoa da, eta beti izaten dela, eta ez da sarrerarik ordaindu behar, baina bai egia da, aurtengo egoera honen ondorioz, esan bezala aforoak asko murriztu behar izan ditugula, eta horrek eskatzen dugu aforoaren kontrol zorrotzago bat, ez? Eta zentzu hortan, bai badaudela hainbat bide hori kontrolatzeko, pixkat aretoaren arabera, ez da bat eta bakarra. Azken batean, 7 emanaldi dira guztira Bertsoaroan, horietatik 3 Nafarroako Antzerki Eskolan eginen dira, eta Nafarroako Antzerki Eskolan egiten diren horien kasuan adibidez, gonbidapena hartu beharko da, ez da ordaindu beharko, baina gonbidapena bai hartu beharko dela, eta gonbidapenak banatuko dira saioaren egunean bertan ordu terdi lehenagotik. Hau da, 7 hasten baldin badira emanaldiak, 5 hasiko gara gonbidapenak banatzen, beti ere pertsonako 2 gonbidapen emango dira gehienez, eta behin bukatzen direla, aforoa betetzat emango da. Gero Kondestablen egingo dira 2 ekitaldi, eta 2 horientzako ateak irekiko dira ordu erdi lehenago, eta kasu hortan bete ahala mugatuko da aforoa. Eta gero badira beste 2 ekitaldi, bat Katakraken egingo den gazteen bertso saioa, eta beste bat Mendillorriko Zibiboxen egingo den aurrentzako tailerra, eta 2 kasu horietan ezinbesteko da izena ematea, eta horretarako emailez idatzi behar da Nafarroa abildua bertsozale.eus helbidera, eta izen ematea eskatuko da horietan, eta horrela izen ematearen bitartez kontrolatuko dugu aforoa. Orduan emanaldi bakoitzak badu... Bai, azkenean areto bakoitzak zehaztu duta ditu bere protokoloak egoera honen aurrean, ez gure programarako, baizik eta orokorrean ez, Antzerki Eskolan egiten diren ekitaldiak, edo Kondestablen areto bakoitzak ja baditu bere prozedurak eta zehaztuta, eta orduan nola Bertsoaroa areto ezberdinetan egiten den, bakoitzak badu pixkat bere funtzionatzeko modua. Bestela ez, informazio guztia Bertsozale Elkarteko webgunean suposatzen eskuragarri honen dela? Bai, bertsozale.eus helbidean badago, eta Iruñeko Udalaren programa ere badenez, iruñakultura.eus webgunean ere aurkitu daiteke. Momentu hauetan ez, hain ekitaldi gutxi daudela, hemen badugu aukera bat, hurrengo astetik aurrera. Bai, eta esan bezala gure asmoa bada, Bertsoaroarekin eta baita ere bestelako kultur jarduerekin eta gure kasuan bertsolaritzarekin lotura duten jarduerekin eta ekitaldiekin segitzea, beti ere egoera guztien digun bitarten eta beti ere gure ardura hartuta, badakigulako tokatzen zaigula ere egokitzea, baina bai, gure eskaintza hor dago eta beraz gonbite egiten digu denei parte hartu dezaten. Mila esker, Ander etortzagatik, honen berri ematera. Mila esker, jende animatzen den. Aforo murriztua da, beraz azkari beharko gara. Hori da, egiten dugu aholkua behintzat, jendea adibili dadila. Mila esker, eta hurrengo arte. Mila esker zuei. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.
Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain bukatzeko musika on saioarekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egotegatik eta asteburu ona pasa. Ongi etorri musika on saiora. Gaurkoan Zizurko roketxera etorri gara, deskubritzeko askoz ere gehiago duen taldea ezagutzera. Zuekin! Leizeak! Irati naiz, 17 urte ditut, Sanizeraikoa naiz eta Leizakiko abeslaria dut. Kaixo Irati naiz, Zizurtarra, 20 urte ditut eta Leizeak taldean bajoa jotzen dut. Ni Ainhoa naiz, 21 urte ditut, Ultzamakoa naiz eta Leizeak taldean gitarra jotzen dut. Ni Iratxe naiz, 19 urte ditut, Donibanekoa naiz eta Leizeak taldean bateria jotzen dut. Haupa, Sigon naiz, 22 urte ditut, Zizurko naiz, eta Leizeak taldean gitarra jotzen dut eta abesten dut. Neskak arratsaldeon eta eskerrik asko lekuontara gonbidatzeagatik. Eta konta iguzue pixkatxo bat noiz sortu zenuten taldea, zeintzuk, nola hasi zineten eta konta iguzue. Hasi ginen, ezakit duela zenbat egia esan, urte bat eta piko, bi urte, hasi ginen Zio eta biok
ira eta voz bezala, hori pixka gehiago akustikoak egiten, eta sartu zen bateria jole bat irantzu, orain ezagola gurekin. Baina hori, hasi ginen hiruak elkarrekin, gero ja pentsatu genuen, nahiago genuela ja kaina gehiago ematea, eta horti ja sartu zinen zu, ez zu, guti, sartu zen guti, eta hane egon zela ensaio batean, uste dut, ezen iritsi igual ensaio batean. Bai, eske geratu ginen lehenengo beste gitarra bat bilatzen ari ginelako, eta gero ere beste abeslari bat, eta, ni abesten nuen, hasieran abesten nuen, baina nahi genuen ja norbait, bai, abeslari bezala egoteko, eta orduan geratu ginen Iratirekin eta beste neska batekin, eta hasiera batean izan behar zen bera beste gitarra, baina joan behar zen kanpora ikastera orduan ezin izan zuen. Hori, gero ja sartu zen Ainoa, eta hortik jabete batzutara azkena izan zen Iratxe. Eta momentuz horrela gaude, eta nik uste ez garela mugituko, hori espero dut. Eta hortik ja hasi ginen Leizeak izenarekin, zurekin, ez? Irati sartu zenean, hasi ginen ja iraita bot kentzen eta Leizeak sartzen. Eta zuek denak lehenagotik ezagutzen zineten edo taldearekin batera ezagutu zineten? Bai, taldearekin batera. Bai, ni Iratir bai ezagutzen ginela, genurago laguna hori da. Baina bestelak gainera gugara zizurkoak eta ez ginen... Txikitatik egia da, panderora. Da, sarrara ze, joten ginen pandero klasetara elkarrekin, baina, eta, uste dut, ongi eramaten ginela, baina, hori, klasekoak, eta jazta. Eta, gero, uste dut, Mendillorriko jaietan elkartu ginen, eta hasi hitz egiten, venga, egin behar dugu zerbait, eta, uste dut, hor piztu zen, idei hori, eta, eta hori, eta momentu horretatik hasi ginen talde bat egiteko idei horrekin, baina hori hasieran hasi ginen akustikoz, ni hasi nintzen mugitzen pixka bat justo momentu horretan, eta ez nuen jendea ezagutzen instrumentoak jotzen zituena edo mundu horretan, eta orduan hasi ginen pixka bat biak salseatzen eta ea zer gertatzen zen pixka bat ere. Eta besteak zer motibatu zintuen taldean parte hartzera edo taldea sortzera? Ni egia esan, beti gustatu izan zait. Beti nahi izan dut talde batean sartzea eta gitarra elektrikoak inta kaina bat pixko batea. Eta ni bai lehen ibiltzen nintzela akustiko eran, ni bakarri eta edo mankomunean genuen lagun horrekin kontzertu batzuk edo egitea. Eta sortuz denean txispa hau, venga, Leizeak, no seke, venga, pues tira. Ni berdina, hasi nintzen bakarlari eta nire abestiak egiten edo abesten bakarrik, eta santziaten eta barrura. Eta gainera zuetako batzuek beste talde batzuetan ere jotzen duzue. Nola egiten duzue konpaginatzeko, zemuz dara mazue hori? Oraintxe bertan bakarra, Irati da bakarra. Bakarra Irati da. Batzuetan behintzat ibilizarete edo behintzat egin izan dituzue gauzak aman komunean, ez? Bai, zu Koianarekin. Bai, hori sin más. Justo sartu nintzenean ja nigun Koianarekin bino. Bai, sartu nintzenean, igual, bai izan itula Bizpairu kontzertu ni bakarrik akustiko eran, bino moldatzeko ongi, ez da mobidari deus. Bai, ni ere akustikoak egiten ditut nire lagunatekin, Unairekin. Baina bai dela proiektu bat doala mantxo-mantxo eta uste dut ez dela zaila konpaginatzea. Uste dut bi talde bezala bateria eta hainbat jende dagoenean jasartuta zailagoa dela uste dut, konpaginatzea, gero ere kontzertuak ateratzen zirenean, agian zorte txarra daukazu eta justo bi taldei esaten diete eta hori agian pixkat liosagoa da. Ez dakit Iratik. Niri gertatu zitzaidan justo pasain udan, izan zen ostiralean igual banuen Leizeakekin kontzertua, larun batean iluntzanekin, eta izan zen nahiko desmadre, egia esan. Bai bukatu nuela pixkat agobiatua, baina azkenean ikasi behar duzu hori ondo eramaten, eta listo.
Eta hasieratik hona, zein izan da taldearen ibilbidea edo bilakaera? Nola deskribatuko zenukete edo ze kontatzen diguzue horri buruz? Hasiera batean hasi ginen bertsoak egiten, eta, nik ere bakarlari moduan egon nintzen ere pixka bat, gitarrarekin 4 akorde jakinda hasi nintzen, abesten, eta, en fin. Ikusten baldin badutaren bideo bat esate duen, madre mia. Baina, ez dakit, gero, hori, nik egin dituen pare bat abesti bakarlari bezala, eta orduan, eraman nituen iratirekin eta basuarekin pixka bat movida gehiago hasi ginen egiten, eta hori, ziren, nik eraman nituen 2 edo 3 abesti, gutxi, eta besteak ziren, Iruñerriko taldeen bertsioak edo, ezagunagoak diren taldeen bertsioak ere. Eta gero ez dakit uste dut, talde bat egiteko grina horrekin hasi ginen, eta horrela hasi ginen beste pertsonekin kontaktatzen, eta gero motibatu gintuela ere pixkat guztiak emakumeak izatea, izan zen nahiko kasualitatea, justu hori abeslaria emakumea, justu gitarra ere neska, eta jasango nuen, amaitzeko bateria ere neska izatea, eta pixkat ere emakumearen papera, uste dut falta dela holtzamaren gainean emakumeak egotea, orain gero eta gehiago daude, baina normalean ikusten dugula abeslaria dela emakumea edo agian gitarran, baina ez dakit. Pixkat horrek nire apurtzeko, egia da oraintxe bertan nahiko emakume daudela eta ongi goazela, baina ez dakit, hori ere pixka bat erakusteko eta gero ere abestien gaiekin ere hori jorratzeko ere motibatu gintuen nahiko, ere eroso egotea, hori lortu dugula, ez dakit, bigarren familia bat bezala izatea zure taldea, ez mobidekin, ez diskarrekin egotea, eta ez dakit, hasi naiz nire estetaia naiz. Nik uste ere evoluzio hortan sartuta, ikusi dugula evoluzioa talde bezala eta pertsonalki, ni gutxenez, eta nik uste denak ere ni adibidez sartu nintzenean gitarriole bezala, hasi nintzen, eta lau akorde ongi moldatzen nintzen, bino notatu dut, bazken finean, talde bat izatea, beti nahi duzuna da, eman, ez? Orduan, exigitzen zara gehiago, emateko, eta orduan, musikari bezala ere evoluzioa hor dago. Eta gero nik uste, basandun bezala, talde bezala, pasatzea bertsioak egitera, ni hasieran, ni sartu nintzen bazitu zen gure abestea. Bino hori politia da, astea igual bertsioak egiten, eta ikusten duzu batetzen nahi direla abestiak, eta orduan hori izan da nik uste gure eta horrentxe bertan, nabaritu dut, bakoitzak kartzen ditugula abestiak ere lokalera, eta ezakit, bertan ere nabaritzen da, ere bakoitzak aportatzen duena, ze, ezakit, gehiengoak ez dugu ikasi musika, gehiengoak ez, eta ni eskola ofizial batean ikasi dugu bakarrik, eta nabaritu dugu pilo bat taldean, eta asko gustatu zait, ez dugu, nik uste dut ez dagoela presio bat taldean ere, ongi jotzeko, ze ni egon nintzen beste talde batean, denak zirela mutilak ni eta beste mutilak, eta baina baritzen nuela presio gehiago ongi egiteko, ezakit, ez nintzen hain eroso sentitzen, eta hemen, ez naizela, ezakit, ikasten dugu bata bestearen gandik, ez baldin bazaizu zerbait ateratzen besteak laguntzen zaitu, eta hori da, bizkat esan duen Ainoak ere, nabaritu dugula pilo bat, hobetze hori gero ere belarrea lantzen duzu pilo bat egiten. Egiten eta egiten... Gainera hau, solastu dugula, loki sibontania unitz, esaten dugu, eske ikusten dugu, abesteko formatan edo jotzeko forman haunitz hobetu dugula. Eta solastu dugu bastante. Eta afinazioan gutxinaka. Gutxinaka. Ere, gutxinaka hobetzen. Baina, bai. Ederki. Eta izenaren aukeraketa, norakoa izan zen, nondik sortu zen leizea?
hitz egin genuen ensaio batean hori bai zenaren inguruan, eta gero seginen perladak botatzen WhatsAppeko taldetik. Osea, bilatzen izen arraroak Googleen, eta venga, a ber, zera ateratzen da. Eta horretzen naiz, lehengo bateriak planteatu zuela RK, Irantzuk, planteatu zuen RK, en plan, RK, letrero horiekin biolas hori, eta, sin más, zen nahiko anekdotikoa, baina, esangoenen zure pixkat kutre. Eta, orduan, ezakit, uste norbota zuen, uste ni pasatu nuen izena, eta, pasatu nituen izen desberdinak, eta ezakit, leizeak pixka bat nik egindako hausnarketarekin edo nola ulertzen nuen hitz hori gurekin zer ikusia, zer nolako zer ikusia zuen, gustatu zitzaien, ez? Eta horrela gelditu zen, zuei. Ze gero ja Ainoa sartu zenean eta Iratxe sartu zenean izena zegoen. Bai, ezin genuen aldatu. Ez aldatzeko ere ez dago gogurik. Eta, ingo izuet galdera pixkat igual komplexua, baina nola definituko zenukete leizeak hiru hitzetan? Ostras, txabal. Deskontrol. Nik uste bat dela ilusioa. Ilusioa? Indarra. Familia baita. Ate bat dira iribino goio, hori seguro. Bueno, ensaioetan esago nuke, ez dakit nola esaten den euskeraz. Iztuna. Bai, eta evadirse, en plan... Buau, gure ensaioak dira... Joaten gara, bai. Igual bokaten dugu abesti bat jotzeaz, eta azten gara hitz egiten, baina, de la falda de Gucci, eta horregotik gara, Aquel otro día... Benetan, gara super desastre. Gaina unitzetan egoten gara bateriatan begira de, hasiko gara, ez baitere bega. Gainean gara. Eta gara nahiko desberdinak, ez dakit, oso heterogeneoak. Bai, bakoitza aportatzen du bere movida. Eta zuen kanta propioen sorkuntza horretan, aipatu duzue denen artean sortzen dituzuela, eta, sakondu nahi duzu pixkatxo bat gehiago zein gaietan inguruan hitz egiten duzuen, zein gaiak jorratzen dituzuen, zuk lehen aipatu duzu adibidez, igual feminismoa badagoela, gai horien baitan, zein beste gai aipatzen dituzu edo zer reibindikatzen duzu zuen letretan? Bai, egia esan nahiko kritikotasuna daukagula, bai egiten dugula, bai, ulertzen dugu, ez dakit, batzuetan ikusten dut, ulertzen dela borroka edo, ez dakit nola azaldu, baina da nola... Komunikazio bat, ez? Bai, irautzea egiteko aldarrikapen bat dela oso politikoa, baina sentimenduen inguruan hitz egitea, dela nola beste gauza bat, eta guk ikusten dugu nola... Dela... Eraman dezakizula beste genero batera, ez? Igual, sentimendu alde hortarik, eraman dezakizula beste... Bai, eta, popari egiten zaion kritika. Normala dela, azkenean pop hori beti, ohikoa dela komertziala izatea, ez? Oso ohituta gaude hori, baina ezakit. Hasi gara orain abestiekin ja diskarako, eta Ainoak ekarri zuen bat... Etorkinei buruz. Bai, hori etorkinei buruz, gero ere dispertsoarei buruz ere daukagu beste bat. Bakoitza bere barnean dituen liskarrekin ere dugu beste bat. Hori aterako dugula aste honetan, espero dugu. Hortxe da. Eta gero ere pixkat gure kontraesanei ere, militantzian dauden kontraesanei buruz ere hitz egiten dugu. Eta ez dakit, pixkat, egun nik uste... Barnetik ateratzen zaiguna eta sentitzen duguna, horren inguruan hitz egin nahi dugula eta... Hori ez dugu bilatzen gai bat, imar dugu abesti bat joatea ontaz, guazen iteran nun. Baizik eta ez dakit, ni adibidez, nengoen konfinatu eta erran nun, denean dena konfinatu. Eta erran nun, imar dut abesti bat, irakurri nun albiste bat, erran nun, que guai, no seke, eta
hori. Eta hortik sortu zen. Hori da, azken finean da bastante... Bai, gero ere, zu unkitzen zaituen gaia ere, ze agian gai bat gustatzen zaizu, baina gero jartzen zara eta ez da ateratzen. Osea, ere, uste dut, zerbait mugitu behar zaitula zuri, gero zuk ere, hori ere espresatzeko eta saltzeko. Ate behar dugun... Eta beste iristeko, hori da. Urrengo ateko dugun diska, bai, ateko dugun diska. Zalantzari gabe. Zalantzari gabe. Hombre! Laizterrez, ateko dugu. Bai, ez da joan behar, gai bati buruz, o gai batek eraman dezaken adarri buruz, baizik eta izan behar da zerbait pifostio, erten dena. Osa, pixko denetarik, hori bai. Eta gero, estiloaren inguruan ere nahiko anitza, aste honetan kaleratu nahi duguna bestia, bai jarritzen dure pixka bat, marabiasa bestia, pixka bat lasaitasun horretatik doa, baina ez dira besti guztiak lasaiak izango, egingo dugun diskan edo, ez gara horrela, baitugu nahiko besti ilunagoak direnak eta gaineragoak, eta gero ere bakoitzaren influentzia ere nabaritzen da hor. Eta zeintzuk izan dira zuen influentzia horiek, zuen erreferenteak, pentsatzen dut ere maila pertsonalago batetan, aipatuko dituzue? Nik uste dut, bai talde moduan lider entzuten dugula gehienak eta bai nabaritzen dela abesteak sortzeko orduan eta gainera jotzen dugu haien bertsio bat orduan. Nik uste dut hoien eragina badagoela. Gero besteak, milaka. Berritxarra bai hortik. Bai, ezakit. Nola ditzen ziren? Kaspaz. Kaspaz. Ingelesa Ez horrekin badugu anekdota kontatu barra dena, horregatik hasten gara fartxit. Ez que, zezan, entxaio batean, no? Joaten kontzertu baten joaten. Ez que, joaten ginen nola, ez dakit zer rantzuen iratik, bai, kas bat mentzionatu nahi zuen, eta mentzionatu kas bat, ez zuen, CaixaBank. Joder. Orduan, gelditu da, la canción de CaixaBank. Brutala. Eta... Gero ere hasieran bai jotzen genituela ere hemengo erdoil eskabidean eta horietakoa. Bai, hori da. Uste dut ere eragin gaituztela talde horiek ere. Eta ez dakit. Eskabidetik aratago, agian beste estilo batzuetan ere... Iseo dela reggae, horiek nik uste dut ere egin duela guri eragina. Bai, pixko, genero gure, igual, etiketatu alzegun genero horretatik pixkot atetzeko, ez? Bai egiten dugula bertso bat iseokoa, eta bai atetzen zidula pixkot hortik, eta zatiko barik dadea honitz, gustatzea hori. Baina, ez dakit, uste dut, referente moduan, nire ustez aldatzen doala, ni lehen entzuten dituen taldeak eta orain entzuten dituenak eski ez dute zer ikusirik, edo batzuk bai oraindik entzuten ditut, baina beste batzuk ez, esaten dut, nola entzunan, ez, baina ez dakit, eta uste dut prozesu hori bakoitzarena izan dela desberdina, gero. Bai, hala da, segun hori. Txikitatik ere entzun duguna, hori. Eta, gaur egun zuen inguruan dauden taldei dagokionez, nola ikusten duzu Nafarroa mailan eszena? Bai egia da talde asko gaudela, ez? Nik uste dut talde, gero eta talde gehiago daudela. Eta variedadea unitzero. Bai, baina noske, azkenean gu badugu musika eramateko pentsamendu bat, ez dela gehiago antikomertziala garela, eta bai ikusten dugula, gero eta talde gehiago daudela, baina ez direla, ez dutela iritzi hori edo ez dutela haien taldeak horrela eramaten. Orduan nik uste, laburtzen talde asko daude, baina azkenean bakoitzak eramaten du bere taldea berak ikusten duen moduan, eta haiek helburuak lortzeko batzu badute modu bat eta guk badugu beste modu bat. Baditugu beste helburu batzuk,
eta besteak izango dute besteak, dirua lortzea eta bakoitzarentzat ez aberastea. Hori bakoitza, hori da. Eta inguruko zein talde horrela gomendatuko zenituzkete? Aipatu beharko bazenitue, ikusleek ere bilatu ditzaten, zein talde aipatuko zenituzkete? Nik uste bai, bat erramar dutena dela sorkari. Bai, esan behar nuen ere. Sorkari, bai. Sorkari, ate dute... Iruñerriko talde bat, atera dutela duela gutxi diska, eta oso ona, oso ona. Nik uste gustatzen gula denai. Bai. Nire iritzez diskazo. Bai. Primera. Eta horrekin lotuta ere, norekin jotza gustatuko litzaizueke, edo norekin egitea kolaborazioren bat, edo baduzu zerbait pendiente, agian orain igoera honek izan duena. Zure lenguak, Duela gutxi joan ginen, Goirok ikustera Perlataren kontzertu bat, eta gainatu ginen gogoekin esateko, Motibatu ginen eunitz, motibatu ginen sobera. Pues esan behar dugu kolaborazioa. Bueno, espetu behar dugu baina bino. Ez zenieten esan. Motibarazkera da, agian... Ja, folotxa. Ikuste bali badute. Gustatuko litzai guke haunitz nik uste. Eta garra hori baduten garra hori eta espresatzea ere bai. Eta hotxak. Eta hotxak sobre. Bai. Indarra hori. Bai. Eta gero hori punk jotzen dutela eta ez? Punk rock. Eta emakumeak direla horrek ere ematen dugu. Eta estilo horretan ez dela hainbeste ikusten. Sobre todo hautsak. Ez dire ikusten hautsak dira oiu bat botatzen zuzenak ez da. Eta gogoratzen duzue, kontzerturen batola berezia izan dena, edo baduzue kontzertu kutxunen bat, lekuren bat bereziki gustora sentitu zaretena? Ez dakitze lekutan jotzen duzuen normalean, konta egozue pixkatxo bat kalean jotzen duzuen, edo lokaletan, gaztetxetan, edo estenatoki handietan, zein lekutan jo dituzue? Gehien bat gaztetxetan. Eta txosnetan. Izan dugu denetarik bai, Tolosan ere jo genuen bastante estena toki polita. Eta tabernaren batean ere... Rengoan jo genuen ere bai, Latasan. Eta ni pertsonalki ora zerbait anekdotikoa edo izan nintzen, nire lehenbizikoa izan zen hauekin. Eski izan zen. Izan zen kaosa. Izan zen... Joan ginen Ezkaroz zen, Bai, Ezkaroz. Eta, gainera ni, nago teknikari bezala ere bai, orduan joan nintzen montatzera eta gero etorri ziren hauek, jotzero. Eta, jetu izan momentu bat, enbertze lurtze gola ezin ginela bueltatu. Eta galitu ginen hor beste egiten, ya volveremos, bueltatu gara, baina. Eta, jo genuen eta oso gustora jotzeko nahiko ongiz, ezen fronton bat, azken finean, soinua ez izan da. Soinuaren aldetik, niretzako nahiko gaizkiz ez nuen oso gentzun eta ez nuen asko disfrutatu alde horretatik. Ze ez nuen ez entzuten, gero soltatu zitzaidan korrea, gitarrarekin edo nintzen horrela. Eski... Pasatu zen denetarik. Esan nion Ainoari, gaur zure lehen kontzertua, ikusiko duzu nola gero gehiago disfrutatzen duzun. Eta Ainoa disfrutatu duzuen, ni baino askoz gehiago, bai. Osea, esan nion, madre mia, bai. Eta gero gelditu ginen hor beste haitean. Eta gero, jendeari haien etxean geratzeko eskatzen. Haietu zen goizko 6:30, ez genelekela, kotxe erdien hor sartu eta zein bar dugu bainik. Eta justo, osea, deitu zigun neska, gelditu behar ziren 7 edo 8... Beste taldekoak uste. Bai, zirela, 7 edo 8 beste taldean, osea, ez ginela sartzen, eta orduan beste hitz egiten eta horrela, geratu al... Nahiko, anekdotikoa, joan ziren Otxagabira. Otxagi, edo... Otxagabira. Otxagabia, bai. Ara, eta ezagidea, etxe batera eloitxera, gu... Haren amona zegoela etxean. Iratxe bainik ez zegoen, irantzut horri zen gurekin, eta gu irua joan ginen, neska horren itxera, eta bai zegoela, igo ginen Sabaira, eta Sabaia dena, pinaski, hola, ni hormatuak, gelitu ginen hormatuak. Eta ninituen galtzerdiak superbustiak, ezin nuen lorik. Gana zuen, kalefaktore bat fronton erdin eta denak galtzerdikin hola. Zake, kontzertua gutxienekoa izan zen, Bai. Nahiko desastre kontzertua egia esan.
Normalean ze baldintzatan jotzen duzue? Oso baldintza prekarioetan edo... Denetik. Bai. Moldatzen gara nik uste. Joganunean oso ondo zegoen, bai. Bai, gero ere, bada batez ere nork antolatzen duen. Osea, Burratako gaztetxean, jaietan, ziren tabla batu erortzen zinela. Hori zazen gure lehenengo kontzertu eta nahiko anekdotikoa. Ze gainera, Iratik hartu zuen altzuen mikroa eta gero, Irati, abesten saietzen baldin bazen, mugitzen zen, baina... Aurreratzen nintzen eta erortzen zen. Bai, baina eski gainera, ziren koroak, baina eski gainera, ni egomer nintzen gitarrarekin eta abesten, eta, nengoen horrela mugitzen, Sekulako meritua. Bai, azkenean bada bakoitza, antolatzen duenaren arira, guk ere eskatzen dugu bazat edo beste bat. Udaletxe, noiz izan zen, gaztegun batean jo genuela udaletxeko txotna batzuekin, edo igual ez zen lehizakin. Pues, adibidez, gazta asamblada bate deitzen badigute, eskatzen dugu normalean igual gasolina eta faria eta listo. Bai, gazte izan adibidez, gaztetxean jo genunean, gaina izan zen iratxan lehenbiziko kontzertua. Eta hori joan ginen, hori gasolina, pixkot ondo pasatzera ez. Eta faria, pixkot, eta jazta. Ostina faria eman ziduten gaina. Bai, oso ona. Eta... Normalan eskatzen dugu hori, gero ja jakiten badugu udaletxeak horrematen duela dirua, probesten gara eta azkenean gure gauzak ere grabatzeko behar dugu dirua. Hori da. Orduan eskatzen dugu diru pixkatxo bat. Eta, pixkat gaiz aldatuta, COVID-aren egoera honek nola harrapatu zaituzte? Zein eragina izan duzuengan? Justo komentatzen ari zineten lehen diska hori prestatzen ari zaretela, eta zentzu horretan nola egin diozue aurre egoera honi? Egia esan, justo agertu zenean ez ginen hainbeste diskari begira, baizik eta kontzertuak ematera, eta bertan irabazten genuen diruarekin ja aurreztea diskarako. Eta orduan, nahiko kontzertu atera zitzaizkigun, baina hori gero ere, ni banegoen nire ikasketekin nahiko agobiatuta, uste dut Irati ere bazegoela nahiko orduan, pixkat, lasaitasuna hartzeko eta gelditzeko niri oso ongi etorri zitzaidan. Egia esan, egoera oso larria dela eta hori, baina ez dakit. Bai, alde positiboa atera behar da ere. Eta alde horretatik zen zuretzat denbora gehiago izatea, pentsatzeko, ez dakit. Bai, horrek azken finean ere gero taldean eragin positiboa izan dezake. Bai, konfinamenduan nahikoa konposatzeko nahiko bestia atera ziren. Bai. Bai, gero, alde negatibora joaten bali magara, egia ez dela, esan duten bezala hasi ginela kontzertuka puntatzen, ez da, prostitui duten ez da gin hondi, venga, eta kalendario, zegoen bastante, zegoen betea. Ez baina, hilabetero egin zerrotak genuen mobiaren bat. Eta, karo, gainerate genuen ere marabiaseko eta intzula pixkot joitxi gure izena ez da. Karo, de repente agertzen daudena eta gelditzen da dena hortan gelditzen da. Eta alde hortatik harrapatu zigun bastante harrituta, bino, bueno. Jo behar genuen ere ez dago hilda. Bai, hori bai. Bino, saiatu gara alde honari buelta ematen heltzen. Eta gure abestia ikaina gehiago sartzen ere beharrezkoa zela. Eta ezakit, nahiko bideratu dugu orain gure proiektua, ez gara galdu, esan ez gara desmotibatu, ez gara gelditu, lanean jarraitu dugu eta agian ez dugu prestatu kontzertuei begira bertsioak, baina orain atera dira gure abesti gehiago, eta diskarako prestatzen, gauzak finko guzten, eta... Ja ikusten dugu diskaia gertuxeago, hau dena pasata. Osak, barneraka begira ere indartu zaitu. Bai. Eta lehen aipatu dituzu proiektuak, ze proiektu dituzue, ze aurrera begira ze gustatuko litzaizuek egitea diska ateratzeaz gain?
Bueno, pentsatuta geneuken kamisetak ateratzea. Osea, uste dut oraindik dirua behar dugula. Orduan, pixka bat, diska... Subvenzionatzeko. Hori, bai, pentsatu genuen hori egitea edo poltsak edo... Zerbait, ere bai, gure izena kaletik ere bai ikusteko, azken fina da gustatzen zaigun ere bai. Eta izan zen polita ere bai. Goigu segurez, bali da Laizter pixo beran dugu, nik uste segure ingen dugula. Eta gero ere, pixka bat, abestiak lehen ere, grabatzen jatea gutxinaka ez. Ze hori ere, pixka bat ere mozteko, ze azken finean, bakarrik daukagu igota, marabillasen abestia, eta ezakit, batzuk, oraindik letzen zaigu talde akustiko bati, uste dute biolina ere gure taldekoa dela eta idoia ere gure taldekoa dela eta eskat ere gure irudian nortzuk garen ongi erakusteko, bai, nik adibidez, ni personalki bai dut gogoa ja, beste gauza kaleratzeko eta ikusteko gure benetako esentzia eta hori, eta gure izaera. Interneten dagoenaz haratago askoz ere delako, ez? Eta, bukatzeko gustatuko litzaizueke gure ikuslei mezuren bat bidaltzea, zerbait aipatzea? Seguraski aste honetan igoko dugula lotura ditzen den abestia. Hasi ginela hori duela hilabete batzuk esaten, baina benetan orain bai, igoko dugu. Batzak izan gehiago. Ez dakit uste dut, asten ari diren taldei ere aukera bat ematea. Gero hori abestiak zabaltzea asko laguntzen duela. Ordan, hori. Eta hori, preste egote, adi egotea, ea zer egiten ari garen, hori, pixka bat egotea. Osando, plazerra izan da zuekin egotea. Azmila eskezui. Berdin. Eta, ziurrenik dena goraka joango da hemendikan, eta eskerrik asko. Zuei.